Egia esango ba hundia dut olimpiar jokoetara joateko. Lortuko duzu, Maite. Hau drogantzeko bat da. Honekin, karrera irabaziko duzu. Baina hori ez da trampa egitea. Odolean arrastorik ez da gelituko. Bale, pentsatuko dut. Zorte hon, Antonio. Karika. Bai, dena hon. Nahiko zenuken erekin entzatu? Baina... Bai, bai. Bai, ikusiko gara. Baina... Baina baltasar?